Bideo honetan Gmailen etiketen bidez posta taldeak sortzen eta mezu masiboak modu errazean bidaltzen irakatsiko dizugu. Taldeak sortzeak kontaktuak antolatzea errazten du. Eta aukera ematen du mezu elektronikoak zenbait hartzaileri batera bidaltzeko klik bakarrarekin. Ezin hobea da errepikakorrak diren komunikazioak zabaltzeko hala nola lantaldeetan, familian edo lagun artean. Hasteko, Googleen kontaktuak atalean sartuko gara. Horretarako ireki nabigatzailea eta eman puntuei. Kontaktuen ikonoa bilatu eta klik egingo dugu. Ikusiko dugu hainbat kontaktu ditugula dagoeneko. Kontaktuen etiketa bat sortzeko, nahi ditugun kontaktuak aukeratuko ditugu. Kudeatu etiketak atalera joango gara, goian eskuinaldean eta sortu etiketa klikatuko dugu. Kasu honetan, lantaldea izeneko etiketa bat sortu eta gorde egingo dugu. Ikusiko dugu sortu dugun etiketa gordeta dagoela eta etiketaren gainean klikatzen badugu, hautatu ditugun kontaktuak agertuko dira. Orain, mezu bat idatziko dugu gure postatik. Hartzailearen eremuan, lantaldea idatziko dugu, eta zuzenean, aukeratu ditugun kideekin sortu dugun etiketa agertuko zaigu. Hala, ez dugu banan-banan aukeratu beharko mezua zein helbidetara bidali nahi dugun, eta modu masibo eta errazean egin ahal izango dugu. Eta horrela, Gmailen etiketen bidez, posta taldeak sortzen ikasi dugu.